ni amaiur jonaz eta zehaitxik ikastola. Azteko ikasliak prestakuntza oso ona urteten dabe ikastolatik. Horretarako selektibidadian egon dizenotak ikustia baino ez dago. Ikusten da mugura jente askok aprobaten daude. Horretarako irakaslien laguntza handiza daukagu. Zen laguntza birdoun arluetan irakasliak beti laguntza emoteko prest egoten dira. Arlo horiek aurrera aterateko da. Laguntza horiek guztiak borduzkanpo izaten dira. Ikastolara ze bat horri garen? Gehien bat, bestiek beste, dauzen proiektuek itzela die. Bai bat okixe, Ateneue, Euskera taldie. Horrek egunerokotasunien injerra moten dotzu, klasietatik aparte beste ekintza batzuk eukitzeko. Eta gainera irakasle batzu dekozu zor gainien beti laguntzeko prest dauzenak. Eta gainera, zure ideiak edo keskak errez entzuteko dienak. Gehien bat ikastolan, euskeri ere motenako garrantzize, ze uste dugu eta benetan biherra deko aurrera eruteko. Egunero sustatzen dugu, zabaltzen dugu, eta ikastolan egiten den lan apartekue da. Azken baten erakusten dozkue, euskeri altxor baten moduen tratetan, baina era berien gure belarri edo aguetan egunero erabiltzen.